ARG-ak zuzeneko rol joko gisa uler daitezke. Beraz, mundu erreala jokoaren mapa eta agertoki bilakatzen da. Baina, ARG-etan jokalariak ez du rol edo paper bat antzezten. Bere pertsonalitatea eta bizipenak mantentzen ditu. Azter ditzagun orain, ARG-en funtsezko ezaugarriak. Istorio bat kontatzen dute, eta istoriori kontatzeko kultura digitalarekin zerikusia duten teknologiak erabiltzen dira. Sare sozialak, webguneak edo podcastak esate baterako. Teknologia bakoitzak istorio horren zati bat kontatzen du. Istorioak hainbat klabe sekretu gordetzen ditu. Eta helburua klabe horiek argitzea da. Klabe bakoitzak informazio pieza berria desblokeatzen du. Eta beraz, helburu gorena pieza horiek guztiak lotzea da. Puzzle osoa osatu arte horrela. Errealitatearen ilusioa mantendu behar da. Hori dela eta ez dago joko araurik, eta xehetasun guztiak benetakoak izan behar dira. Esate baterako, istorioan telefono zenbakiren bat aipatzen bada, zenbaki horrek eraginkor egon behar du. Helburua elkarlana sustatzea da, eta parte hartzaileek komunitate bizia osatzea. Horregatik, ekitaldi fisiko edo offline eginkizunak daude ere, parte hartzaileak elkar ezagutzeko eta elkarrekin istorioaren amaierara iristeko. Halo 2 bideojokoa bultzatzeko egin zen. Hasiera, bere lehen trailerrean aurkitzen zen. Bertan, webgune misteriotsu baten helbidea agertzen zen, eta webgune horretan programazio kode arraroak aurkitzen ziren. Orduan, hainbat pertsonek kode horiek deskodifikatu zituzten, eta GPS koordenatuak zirela konturatu ziren. Koordenatu hauek telefono kabinen kokalekuak ziren. Parte hartzaileak kabina horietara joan ziren, eta horietatik deialdi misteriotsuak jasotzen joan ziren. Deialdi bakoitzean ahots batek galderak egiten zituen, eta galdera horiek ongi erantzuten baziren, bideojokoari buruzko informazio berria askatzen zen. Christopher Nolan zuzendariaren Batman trilogian oinarritu zen, eta San Diego hiriko Comic-Con jaialdian hasi zen. Bertan, $1 bateko bilete arraro batzuk banatu ziren, eta horietan webgune baten helbidea zegoen. Webgune horrek lanpostuak eskaintzen zituen, Joker beraren zerbitzura. Lanpostu hori lortu nahi zutenek, egun eta ordu konkretu batean elkartu behar ziren. Eta orduan, zeruan idatzita, telefono zenbaki bat agertu zen. Telefono horretara deituz gero, grabazio bat entzuten zen. Altxor bilaketa jokoa proposatuz. Horrela, arrastoak jarraituz, San Diego hiri osoa arakatu zuten. Baina hori, hasiera besterik ez zen izan. Jarraitzaileak Joker zitalaren langile bilakatu ziren urte batez. Eta mota guztietako zereginak burutu zituzten. Sundance Zine Festivalean garatu zen, eta atzera kontu egitura zuen. 120 ordu gelditzen ziren, pandemia bat askatzeko. Beraz, helburua
pandemia hori geldiaraztea zen. Hasiera laburmetrai bat izan zen, eta lehenik eta behin laburmetraian agertzen ziren kokalekuak aurkitu behar ziren. Behin helburu hori lortuta, birusa zuten 50 artefaktu aurkitzea izan zen helburua. Eta horretarako geolokalizadoreak erabili ziren. Kamerak ipini ziren hainbat puntutan, eta aktore talde batek istorioak gidatzen zuen. Aktore hauek kamerak zituzten ere bere gorputzetan. Horrela, internet bidez ere jarrai zitekeen istorioa, eta bertan fisikoki zeudenei lagundu. Eta adibide honekin iritsi gara amaierara. Oraingoz noski. Mila esker eta hurrengora arte.